Armendariz, eutxi, Julian, biladoa. Txokoan ederki utzi. Doktore utzi du Eatxundarrak. Txokoan aurrez ere airez sartzeko moduko pilotak etorri zaizkio, baina batzutan ondo neurtu ez duelako, beste batzuetan pilotak gora egin diolako sartzerik ez du izan, orain bai, eta zeinen ederki utzi duen. Pausorik ere ez du eman Aimarrek. Hiru eta huts eta Julianen sakea. Paso Armendarizek, Retegi berriz ere aurrera. Hanketara eta tanto. Oso aurrean sartu da. Ez du gurutzatu, baina oso leku txarrera joan zaio Aimarri. Lau eta huts eta oso ondo hasi duk, Josean? Ondo jokatzen baita pelote hone Barriola gehiago haintzen aidek. Eta hor aukerak izan ditunan, guain arte behintzat oso ondo aprobetxatuzkik. Atzera Aimarrek. Errebote ingurutik. Ondo Barriola. Antxoa, ondo Julian. Zaila zen hori. Orain txokora bolea Aimarrek. Ondo Barriola. Retegi bila. Txokoan. Haze pilota harrapatu duen Aimarrek. Ondo Barriola, eman egin dio. Julian. Berriz ere txokoan eta txapa. Txapa ukitu pilota horrek. Ala, adierazki du, peini. Aurreko epaileak. Olaizola gaztearen sakea. Erdi-erdiko sakea izan da, ez du inolako arazorik izan Barriola. Carlos txispa hundirik gabe zebeiak aspaldian, Bai, ez da gaizki jokatzen nahi, gaur baino, hau pelota erreboten izango berriz. Errebote garbi izan da. Hala de Bermeon etzin gaizki jokatu, eta gaur ez da gaizki, ikusten dek ez daukela golpeik, lehenko golpeik, baino Barriola berriz fresko ikusten dek, pelota alaxe ditut, botea beste ditzukea. Atzera Barriolak, oso atzera ere. Julian, gantxo luzea, jaso Aimarrek. Zotamanoa, Zabalera Julianek, atzera Aimarrek. Eta pelota txarra, tanto. Oso pelota txarra gainera. Ondo Barriola. Eskuinkada bikaina izan da gainera baztertu. Baina ikusi duzu, Eskuinkada horrek berak ere garbi xamar utzi du, zer nolako pilota den. Aso, Armendarizek. Txokoan deja da, baina ezker horma ukitu du pilota horrek eta eskura etorri zaio Goizutarrari. Eta Aimarrek oraingoan ez du barkatu, 6 eta 8. Argi ere zerbait badute hemen, keinuz ari dira. Barriola. Ez du gozatu, Aimarrek Carlosi utzi. Eskatu indio eta. Julian. Atzera, ez da gaizki, ondo Armendariz. Oso ondo atzeratu du berriz ere, jaso Armendarizek. Gozatu. Ezkerra irea. Txokotik txokora bikain.
Orain gainera pilota zaila jaso, Aimarrek motzean, ondo Barriola. Azetan gogatzen nahi dena, Eta Julian, erasoan eta defentsan bikaine. Aimarrek berak nolabait jaso, txokoan Julianek, harrapatu Aimarrek. Eta gaiztoa jarri. Armendariz. Ondo Barriola. Zuluak ederki ikusi eta hobeto betetzen ditu Barriolak. Atzera Aimarrek gerria bikain sartuta. Motibo leo, erraz Barriolak. Ondo Julian. Oso ondo, Oso ondo. Atzera Aimarrek. Armendariz. Eskuinez jarri da Armendariz. Retegik txokora, jaso Aimarrek. Gaiztoa. Nahiko indik. Eta gorri gaintzen gehinen, Barriola gehiago jotzen nahi dek, gehiago gozatzen nahi dek, eta Julianeke pelota hobe hartzen dik, eta gehinen haintzen nahi dituk, eta Julian oso ondo jokatzen, Bik, Txapaganekoa bizi Julianek. Txartu egin zaio Barriolari. Atzera Aimarrek. Oso atzera. Barriola jaso bai, baina kanpora. 7 eta 8. Ondo Barriola, ederki jetxi du. Beharreteik aprobetxatzen duen. Julian. Ondo gozatuz. Oso behan hartu du eta behan hartuta gurutzatzea askoz ere zailagoa da. Atera du Julianek. Barriola. Ondo gurutzatu du, jaso Aimarrek, txokoan, ederki. 13 eta 9. Eta gorriak aurrera, Josan. Aurrera eta asko hobeto jokatzen nahi dituk, Agintzen eta hobeto bukatzen gainera. Barriola agintzen nahi dek, oso ondo jokatzen nahi dek, eta Julian oso ondo jokatzen nahi dek.
Odrizolak moztu eta kanpo. Oso ondo moztutako izan da. Arriola. Carlos. Retegi. Gancho luzea. Txokora. Arazo Aimarrek eta atzeratu. Sartu beharra zaukan hor. Berri horre sartu beharra zaukan. Bot egin aurretik jodu, baina gutxi lehenago pilotak pisuri gaien izaten duen unean. Sake luzea, ez da pasarik, jaso Arriolak. Txokora, ezin Julianek. 17-15. Julian Retegi. Laso Armendarizek. Retegi txokoan utzi. Eta tanto. 16 eta 17. Ederki utzi du. Airez egin duen laugarrena. Retegi bigarrenaren sakea, lauan pumpa, atera du, gaiztoa oso, tanto, 17. Sakez egin duen hirugarrena. Atzera Belek. Urrutitik. Kanpora. Atzekoak Atzekoak txartzat eman du. Julian oraindik ez da hartu. Nere ustez aurrekoak ontzat. Eta aurrekoaren iritziak balio du. Aurrekoa da epaile nagusia. Julian gustora dago. Nere ustez arrastoaren gainean izan da. Botea eta oso txarra indibentzat. Hau aurreko epailea da. Atzekoak txartzat eman du, baina agintzen duena aurrekoa da. Ikustagun, nere ustez zuzenean ikusita kanpoan izan da, baina Garbia. Arrasto kanpo galdetik gainean. Txokora Aimarrek iritsi Garbian artea. Sotamanoa ondo Julian. Ez da edozein moduzko zuelo tapatzailea Garriola. Hala zankoa. Aimar nola bai sartu. Ireki Erretegik. Zazpieun pilotaka da oraintxe. Julian. Txokora ederki. Ondo Arriola, Aimar, txokoan, eta tanto. 18. Eta Abel Garriolak bere burua lurrera bota du, lerren da, nola ezpa. Sake Bihurriek, baina haze errestoa. Eta barruan. Atzera Aimarrek, gainean da. Gantxo ederra bizia batez ere, ez dio demorarik eman Juliani.
Ez dio jartzeko demorarik eman. Eharra, ezker gantxoa. Aukera oso gutxi izan dik gaur, Abel Barriolak indik gaur jo bakarrik ez. Ezkerrakin kendu ibili. Ikeragarrizko erakustaldi indik. Eta Aimarre aukera oso gutxi izan dik. Aze luzatu eman dion gorputzari Julianek. Nahi zuen, baina ezin izan du jaso. Hemen ditu bere hurbileneko pertsona denak, lehentxeago emaztea ere ikusi duzue, Marisa. Suertekoa. Ezin iritsi Barriolak. Junde Pauaine, Junde Barriola. Ia. Erreboteko zulotik noraino joan behar izan duen eta hala ere ez zuen asko falta. Gozatuako pelota bat Beira, izan dut. bederatzitik jo behar izan du gero Aimarrek airez jotakoa, oraindik denbora Hanka gutxiago. behar bezala jarri bar, Aimarrek. Eta noaino jundan, Da ia. Haze arrasto utziuna. Lautik ia frontixena bitartekoa. Izerdi putzua utzi du Abelek. Retegi ondo Julian. Ezkerrez ireki, bizi gainera eman da. Berriz ere ireki barruan da. Jaso Armendarize. Ondo ari da orain ere Julian. Eta azkenean dejada kanpora joan zaio. Ederki mugitu du pilota, Ederki mugitu du. Oso dotorere, bai, oso dotorere. Aso Barriolak. Ondo Aimar. Aso Julianek. Atzera joateko esaten dio Julianek. Abeli, berak zainduko duela aurrea. Gaizki jotakoa eta bigarrenean jaso du Julianek. 22 eta 18 gaizki jotako pilota horrek erabaki du partidua. 22 eta 18 ezin izan du irabazi, baina bai itxura ona eman duela gaur ere. Garbi izan nahi duke, hauxe nahi nuela, batez ere erretiatu komunidad guztietan partidoa jokatuz eta despedituz publiko guztietatik ez. Nik segitzaile asko izan dut jot, demostratu dute gero nola joan dien partiduak ikustera eta asmatu egin dut, nik uste egin duten gauz horrekin oso pozen nagoela eta ez nago triste, batez ere, gaina pozik egoteko bada, 27 urte profesional egin jot, nahiko maila honan bukatu dut, behar bada ez, izugarria, baina horri biltzeko modun bezala, eta hori nahi nuen eta hori sortu dut eta gehi ozta eskatzek.